Pro Grupo EH Bildu, Otxondiano jauna, zurea da hitza. Bai, mi esker, presidente jauna, batzordekideok, egunon. Bueno, azkenengo asteetan, 3 bloke izan ditugu negoziagai, gobernuaren eta EH Bilduren artean. 3. blokea gobernantzari egiten zuen referentzia, bigarrenak EAJ eta PSeren zuzenketei, eta lehen blokeak guk negoziazio mailan planteatu ditugun gaiei. Jakina denez, nagusiki bi gai jarri ditu mahai gainean, etxe bizitza eta lanbide gutxieneko soldata. Naiz luzatuko gai hauek zergaitik jarri ditugu mahai gainean, ustut azkenengo denbora luzean, planteatu dugula zein den gure ikuspegia aurrekontu hauen negoziaketan. Nola uste dugun, gaudela momentu baten non sakoneko aldaketak behar ditugun, bauden politika publiko batzuk ez dutena funtzionatzen, eta datuak argi-garria direla zentzu hortan, eta nola behar dugun herri ikuspegi berritu bat, herri ikuspegi sendoago bat, aurrez aurre dauzkagun erronka sozialei aurre egiteko. Gaitegi bat jarri genuen hasieran mahai gainean, eta ibili gara negoziaketan saiatzen akordio baten bila, eta alegin hortan, hainbat gai, negoziazio maitik kanpo usteko prestutasuna izan dugu eta ala jokatu dugu. Amaieran, 2 gai izan dira gure partetik mahai gainean. Esan bezala, etxe bizitza eta lanbide gutxieneko soldata. Noski, jakitun ginen, gehiengo osoa duen gobernu batekin ari ginela negoziatzen. Eta hori, esan beharrik ez dago, hala delako, eta deno dakigulako hori horrela dela. Baina gobernuak berak adierazi du, eta hasieratik adierazi izan du, nahia oposizioko beste alderdi batzuen babes politikoa jasotzeko aurrekontu hauen aurrean. Beraz, jakina denez, gobernuak babes politiko hori nahi badu, prest egon behar da oposizioarekin negoziatzeko. Eta ezin daitekena eskatu da, adesio bat edo atxikimendu bat, hortarako badaukalako, gehiengo parlamentoreak badauzkalako, eta beraz aurrekontua onartua dago. Baina hasieratik planteatzen bada, nahia dagoela oposizioko alderdi bat gehitzeko akordiora, orduan prest egon behar da negoziatzeko. Azken 48 orduetan, zer gertatu den. Eta hontan naiz asko luzatuko, ez duelako uste hau herritarren interesekoa denik, baina argi bide bat ematearen. Azkeneko 48 orduetan gertatu dena da, atzo arratsaldeko 7:00 jaso genuen gobernuaren azken proposamena, arratsaldeko 7:00. Jakin dugunez, guk baino lehenago jaso zuten proposamen hori medioek, oda, komunikabide nagusiek gu baino lehenago izan zuten proposamen hori, arratsaldeko 7:00 jaso genuen, eta gainera proposamen horrek bazekarren ultimatum bat atxikia. Eta ultimatumak dioena zehazki da, que si para las 7:30 de la mañana no nos comunicáis la aceptación de esta última propuesta, entenderemos que no hay acuerdo. Hori da. Gertatu den azkenengo 48 orduetan. Proposamena da aurrekoaren berdina. 5 milioiko aurrekontu zuzkiduro bat gehitzen da, hori baino ez, beraz, proposamena berdina da. Hori da, gertatu dena. Eta proposamen horrek non uzten gaitu? Konpromiso ekonomikoi dagokionez da 2022an egin genuen akordioaren erdia. Erdia, 30 milioi inguru 2025erako, 130 milioi legegintzaldi hontarako. 2022an aurrekontu akordio bat egin genuen, EH Bilduk eta gobernuak, nik neuk eta Nerea Kortajarena, Oiana eta beste kide batzuekin parte hartu genuen negoziazio prozesu hortan. Orduan, lortu zen, akordioan, 256 milioiko aurrekontu zuzkidura bat, konpromiso ekonomiko bat egon zen, gobernuaren partetik, 4 urtetarako, eta orain gontan, erdia. Beraz, hau ez da bazar bat, hau ez da noski konpromiso ekonomikoak ez du dena zehazten, hasieratik esan dugu, norabide aldaketa bat, edo politika publikoen inguruko orientazioa zela norabait eztabaidaren erdigune jarri bazena, baina uste dut erreferentzia bat ematen duela. Erreferentzia bat ematen du nola, garai hartan gobernuak EH Bildurekiko jarrera bat izan zuen, eta orain beste bat izan duen. Nik uste dut zifra hortan esanguratsua dela. Beraz, hori da, azkenengo 48 urtetan gertatu dena. Azkenengo proposamen bat aurrekoaren berdina, 5 milioiko gehikuntza batekin, eta ultimatum bat, goizeko 7:00. Hori da, gertatu dena. Eta proposamena izan dute medioek guk baino lehenago.
Beraz, hori da, azkeneko 48 orduetan gertatuena. Baina honek jendeari ez dio asola. Hau dira alderdi politikoen arteko kontuak, alderdikeriak, eta uste dut herritarrak oso urrun daudela errealitate honetatik. Beraz, hitz egin dezagun gaietaz, hitz egin dezagun edukietaz. Esan bezala 3 bloke egon dira, negoziazio mailan, ba, 3 bloke, 3. eta 2. gobernuko alderdiek jarriak mai gainean, eta gaur iragarri nahi duguna da, zuzenketa partzial hoiei, hau da, negoziazio mailan gobernuak jarri dituen gaiei lotutako zuzenketa partzialei guk abstentzioa emango diegula. Hori gaur iragarri nahi duguna. Eta gure blokeari dagokionez, hau da, Etxebizitzari eta SMI-ari dagokionez, bueno, baitz egin dezagun edukietaz, eta zerten zehazki gu mai gainean jarri duguna, eta zer izan zaien ez. Ze hori da benetan intereseko, ez? Bueno, gu abiatzen ginen analisi batetik, eta da, larrialdi egoera badaukagula Etxebizitzari dagokionez. Eta uste dut, hontan, ados beharko genukela guztiok, ze datuak ofiziala dira. Eta pasan astean jaso genituen azken datuak. Alokairua igo da 10 urte betean. 10 ineren datuen arabera. 2016tik 27 erkidego autonomoan. 27 igo dira alokairuak azken 8 urtetan. Ondorioz, Etxebiden izena mandako herritarren kopuruak 156 egin du gora. 156 azken urte eta erdian. 1.000 lagun baino gehiago dira, haize gainditu dugu 1.000 herritarren langa dagoeneko Etxebiden. Eta profila aztertuz gero, eskatzaien profila aztertuz gero, hainbat ondorio esanguratsu atera daitezke. Eskatzaien 185 jada emantzipatuta dauden persona dira. Prezioen gorakadaren ondorioz, merkatu libran alokairua ordain ezin dezaken jendea. Zerrenda honetako personen iarenak Etxebizitzaz aldatu behar izan du azken 2 urteetan alokairuaren prezioari aurre egin ezin izanagatik. Etxebiden izena eman dauden personen diru sarrerean 145 bidatu behar dira, diru sarren 145 bidatu behar dute alokairu ordaintzera. Hau da, 130tik oso gora. Hau da, daukagun egoera. Hau da, mai gainean daukagun argazkia. Etxebizitzaren prezioa gora eta gora ari dira, soldaten igoren oso gainetik, eta ondorioz, geroz eta gehiago da alokairu babestu baten beharra daukan jendea. Esta es la foto que tenemos encima de la mesa. Esta es la foto. Y la foto lo que nos dice es que en un año y medio ha incrementado un 46% la gente que demanda un alquiler protegido porque es incapaz de afrontar un alquiler, el pago de un alquiler en el mercado libre. Esto apunta a una realidad concreta, que es una emergencia habitacional. Y mientras tanto, ¿qué sucede con las políticas públicas? ¿Qué sucede con las prestaciones? Pues que en 2 años, en 2 o 3 años, 3 años, el dinero público destinado a las prestaciones Gaztelagun y Emancipa ha crecido 60 millones, de 10 a 80, casi 80 millones, más de 60 millones. Por tanto, cada vez es más el dinero público que se invierte en prestaciones, cada vez es más la gente que no puede afrontar un alquiler, el pago de un alquiler en el mercado privado y por lo tanto recurre a ayudas públicas o al amparo de la administración o que solicita un alquiler protegido. Algo está fallando. Es evidente que algo falla. Estas políticas públicas que están en vigor no funcionan. La situación es cada vez peor. Cada vez es más la gente que no puede afrontar el alquiler. Por tanto, algo está fallando. Y sobre esta constatación es desde donde planteamos efectivamente que se tiene que producir un punto de inflexión en la política de vivienda. Hau da, mai gainean jarri dugun diagnostikoa. Eta horri begira egin ditugu proposamenak. Ze proposamen egin ditugun. Eta beraz, ze proposamen baztertu diren gobernuaren partetik. Hau da importantea. Bueno, eta behin, ni uste badagoela konsensu transversal bat, etxebizitza politika berri batek eskatzen duela parke publiko babestu alik eta handiena alokairua zuzendua. Hor, konsensu transversala dago. Zer da alokairu parke publiko babestuarekin gertatzen ari dena? 2025ean deskalifikatuko dira 2300 etxe bizitza.
2.300 etxebitza gutxiago izango ditugu parke publiko babestuan. Hori da 2025 gertatuko dena. Eta gobernuak adierazi du 7.000 etxebizitza babestu eraikitzeko borondatea, baina zilegi bekigu mesfidantza ze aurreko legintzaldian 2.000 etxebizitza inguru eraiki ziren babestuak. Gutxi gora bera. Beraz, kasurik onenean ere, legintzaldi hontan parke publiko babestu hori ez da hasiko gehienez ere mantendu egingo da. Eta segurazki gutxitu egingo da. Hori da errealitatea. Horren aurrean zer da planteatzen duguna, behar dugula inbertsio publiko bat, etxebizitza parke publiko babestu hori handitzeko. 80 milioi planteatu ditu. 80 milioi. Hasierako proposamenetik oso bera adierazi dugulako gure borondatea akordio batera iristeko. Baina ez zaigu iruditzen neurriz kanpoko planteamentu bat denik, eta uste dugu hemen konsensu transversal bat dagoela. Hau da, esfortzu importante bat egin behar dugula parke publiko babestu hori hazteko. Zer gehiago planteatu dugu? Merkatu intervenitu egin behar dela. Erregulatu egin behar dela. Erregulazioa behar dela. Prezioak kontrolatu egin behar dela. Eta nola, egungo araubidea baliatuz. Ez dugu planteatzen ezer araubideak baimentzen ez duenik. Planteatzen ari garena da, araubide honen goiko marginetan aritzeaz. Ambizioz aritzeaz. Baldin eta denok ados baldin bagaude, hain zuzen, interbentzio hori beharrezkoa dela. Ze interbentzio mota? Alokairuaren prezioak kontrolatu. Nafarroan egin den hori bera egitea hemen. Erreferentziazko prezioen indize propioa garatzea Kataluniak egin du, eta horrek baimenduko liguke neurri fiskalak aplikatzea. Erreferentziazko prezioen indize hortatik bera alokatzen duenari obariak eskeniz, eta gora goitik alokatzen duenari penalizazioak eman da. Etxebitza hutsa mobilizatzea, etxebitza hutsaren dekretua baliatuz, eta pisu turistikoei muga jartzea. Kataluniak egin duen bezala, Bartzelonan egin den bezala. Eta horrekin batera eta bukatzeko planteatu duguna da kolaborazio publiko-pribatua ondo eta tentuz aztertzeko momentua dela hau. Eta horretarako planteatu ditugu erreferentziazko adibide batzuk. Oso gertu dauzkagunak, batzuk Nafarroan, eta beste batzuk Bartzelonan. Hori da planteatu duguna. Besterik ez. Hau da, planteatu duguna da, behar dugula etxebitza politika publiko proaktibo ambiziozu bat, eta hori egiten dela etxebitza eskuratuz, parke publiko babestu sendo bat eraikitzeko, eta prezioak, eta etxebitza hutsak, eta etxebitza turistikoak erregulatuz. Nola, egungo araubidearen goiko marginetan arituz. Hori da, EH Bilduren proposan. Eta horri esan zaio ezetz. Las propuestas de EH Bildu han ido dirigidas en dos sentidos. La primera, hacer un esfuerzo presupuestario importante para adquirir vivienda con el ánimo de dotarnos de un parque público protegido destinado al alquiler, 90 millones de euros, 90 millones, y intervenir el mercado, valiéndonos del marco legal existente. Porque todas las propuestas que planteamos tienen anclaje legal y son cuestiones que se están implementando en nuestro alrededor. Es decir, planteamos topar los precios del alquiler. Para eso el gobierno tiene que asumir un papel protagonista. No se puede dejar esto en manos de los ayuntamientos. Nafarroa ha aprobado un decreto a través del cual es el gobierno quien asume la responsabilidad y la proactividad a la hora de definir zonas tensionadas. Planteamos topar o poner freno a los pisos turísticos, como pues tomando por referencia lo que ha hecho Barcelona en ese sentido, y planteamos movilizar vivienda vacía empleando el decreto de la vivienda vacía. Es decir, utilizar la normativa actual y funcionar en los márgenes superiores de esa normativa, porque la situación requiere una intervención pública en un mercado que está fuera de control. Esto es lo que EH Bildu ha propuesto. Nada más. Todas las propuestas tienen referencias contrastadas y tienen anclaje legal perfectamente conocido. Hori da guk egin dugun proposamena, eta horri esan zaio ezetz. Beraz, konstatatzen dena da, gobernu hau eta EH Bildu, etxebizitza larrialdiari eman beharreko erantzunari dagokionez oso urrun gaudela gaurkoz. Gure ustez, gobernu hau oso urrun dago etxebizitza larrialdiaren errealitate gordinetik. Eta
planteatzen dituen politika publikoak demostratzen da ez dutela funtzionatzen. Geroz eta gehiago da etxebizitza politikara prestazioen bidez eta dedukzioen bidez dedikatzen den diru publikoa, eta geroz eta gehiago da alokairu bati aurre egin ezin dion jendea Euskal Herrian edo hiru herrialde hauetan. Beraz, zerbaitek ez du funtzionatzen, eta beraz, behar da aldaketa bat, behar da inflexio puntu bat. Hori da, egin dugun hausnarketa eta planteatu ditugun proposamenak, guk uste dugu oso zentzuzkoak direla. Horregaitik, guk gure zuzenketak biziri mantenduko ditugu, eta, uste dugu oraindik ere, aukera bat dagoela, guk ultimatumik ez dugu inoiz botako, ez publikoan eta gutxiago, ez pribatuan eta gutxiago publikoan, eta beraz, hemendik eta abenduaren 20 bitarte, aukera daukagu, hontaz hitz egiten jarraitzeko, jada proposamen guztia publikoak direlarik, jarraituko dugu hontaz hitz egiten, eta edozein kasutan etxebizitza larrialdia jarraituko du bere horretan. Ni esker. Eskerrik asko, Txandiano jauna.